Zorginak utzi ditugu, eta guain, Ñako ja udeaten, nahi. Hola, Inez. Bai, Ñako, gu ezautu ginen antzerkin, eta oendela gutxi aurkitu nun argazki zar bat, Ñako eta biok, ke pareantzan. Bai. Osea, perroflautak bezala, ez da ginungo fronto izarren baten genen antzerki egin da geho. Arrezkeoz, oandik anormalago geha, danok. Danak. Baina anormaltasun hori positibotzat ikusten dugu beti, ez? Horratik gare hemen. Plazer bada hemen eukitzea. Iñaki Iriarte! Anormala ez dakit, baina jendea zu normala da. Gatu zate? Bai. Danak ez, Ez, danak ez, erdila. Euneko 50, estadistika da. Normaletik gora supranormala, normaletik bera subnormala. Ja está. Ez naiz pertsonetaz ari, zenbakitaz ari naiz. Ez puntuaziotaz. Bueno, baten batei, bataz besteko atatzei jozu eta hola xatatzen da, baina, bueno, puntuaziotaz ari naiz. Da, segun, ta zer neurtza ezun. Hemen neurtze baldin badeu, adibidez, grasa korporala neurtze baldin badeu, zu hemen zu normalen azean. Eta nik supra. Rankina egin da. Anak esate honi, supra. Zuk parre asko zein. Nei poni, horako zan da. A ver, zaite gora, bueno, gora etorri. Bueno, ulertu jazu. Baina parragura emate digu, ez? Zu normala esate dut, eta parragura, baina subterraneo esate dut, eta ez. Ez? Eta urrizki berdina doke, sub, azpitik, ez da? Eta hitz bat besteke, ez da? Lurraren azpitik, subterraneo. Uraren azpitik, subakuatiko. Adimen normalaren azpitik, nazi. Ba, hitz bat besteke ez da. Baina kutsu negatiboa dauka. Zergatik gaizki eta batez ere intentzio txarrakin erabili dalako, ez da? Zein dezakegu guk hori aldatzeko? Ba, ondo eta batez ere asko erabili, ez da? Eta erabilin behar da. Zu normal, esan behar da, ez? Askotan, baina egoera honetan. Hemen programa honetan erabiltzen hasi da eta normalizazio runtz goaz, ez? Anormal horrekin, ez da? Zuk ondo bakizu. Baina ez da zehatza. Ez da zehatza. Kasu honetan, anormal bai, baina goitik alabetik, ez? Kasu honetan, suban zu normal izan barko luke. Bai. Hoi argi dago. Bai. Bai, suban oso subnormala da. Nahiko desente, bai, kasu batzutan, bai. Galdera, gero eta su normal gehiago aldau. Bai, ez emateu, ez da? Ba ez, beti berdinak dira, estadistika da, erdila. Bueno, hemen 6 gaude, 3 eta 3, erabakizuek. Nik argi daukatzea aldetan, Beti berdinak, erdila, euneko 50, zein da arazoak, gero eta gehiago ikusten diala, zergatik, sare sozialengatik. Sare sozialek agerian utzi gaituzte, bai, ja, zakoan sartuko naiz. Bai, eta sare sozialek, jarri, Twitterren probatzeko, hola, probatzeko, jartzezu, Abascal lehendakari, eta segituen ateako zaizu baten bat, mimimikariak, bai, bakizute, bai, mimi, jo, brometan da. Evidentea da, brometan dela. Abascal lehendakari itzatean nahi dunak ez daki lehendakari idazten, azteko. Sare sozial bakoitzak alare, bere subnormal bereziak dauzke, ez da? Espezializatuak. Twitterren mimimikariak. Instagramen flipatuak. TikToken 52 urte dauzkat, ez dakit zer dagoen TikToken. Berdin, zait. Baina, espero ez tegun tokitan ere, bai. Amazonen. Amazon, bai. Amazon, ezagutze zute. Amazon, bai, dinamika erresa dauka, gustatzen zaizuna aukeratu, ordaindu eta etxera bidaltzei zute. Ez da besteik. Zeintzun Amazonek? Iritzia emateko aukera eman! Osondo! Eta hortxe zu normalak agerian! Txampiñoiak bezala, osea... Seguridadeko betaurreko batzuk erosin dituen negurra eta metalakin lan egiteko. Bakizut, ez da? Lana zer dan. Behitzako izatxoa da, eta, bueno, movida bat. Erosin dituen betaurrekok ez, eta deskribapena eta ikusi nun. Zertaz Juan, gauza baina erabiltzaileen iritziak jakin nahi nituen, ez? Denak nahiko onak, bostizarrekoak, eta jendea jartzezun, egurra eta metalarekin laniteko erositut. Ondo, horretarako dira. Ez zaizkit begietan gauzak sartzen, eta oso pozik nago bi begi dauzkatelako. Bostizar. Ondo, ez? Kritika positibo bat, ondo.
Eta negatiboak, ba hortxe junintzan behitzea, ez? Izar batekoak. Eta hortxe falloak. Baina falloak jendiana. Motorron ibiltzeiko erositut. Airea sartze zait. Eta bero iten dunean, empainatu iten dira. Izar bat, mi, zu normal. Ez bat, menditik, runin egiteko erosi ditut. Korrikaitezunean muitu iten dira. Ojo, spoiler. Gora eta bera. Euriaite baldin bau tantak gelditzen dira pegatuta eta 2 ordun ondoren enpainatu egiten dira. Izar bat. Mi. Su normal.